Bueno, gaur hasten da eta positibo ez, nik uste dut iniziatiba oso ona dela eta dakiguno gehitzeko eta ikesteko prest dauzenak bai entzuteko edo jasoteko gure ahotik eta nik uste dut iniziatiba egokixi dela. Euskaraz ere balorazioa egingo dugu, Bittor, 2019 urte honi amaiera emateko puntuak batzeko beste aukera bat etxean, ezta? Bai, hala da, ez. Horrela urtea borobildu egingo genuke, baina bai, etxean partidu bat daukagu, Arerio sari bat da, ez? Erreza izan da hasiera batetik, zen klubak argi utzi dit, baloratzen nahuela. Kontratu berri honekin ez, 2 urte gehiago hemendik egotea, postasun handia ematen dit. Ni etxean gaidituko naiz. Haupa gorritxoak, laster egongo gara guztiok batera. Que Osasuna es un club bilingüe tal y como está puesto en sus estatutos y por lo tanto siempre que sea potenciarlo siempre es bueno para todos.